Kaixo kafe eta guneko adizkideak. Zeran zabiltzate, eneko nauzue eta nire lankidekin batera kafe eta guneko lantaldearen partenaz. Astero bezala, gaur egun teknologia berrien munduan berri den gai desberdinekin gatoz zuengana zuzenean gure YouTubeko kanalean. Zuzenean ikus gaitzakezue eta gogoratu, orain arte eskenitako hitzaldi guztiak gure YouTubeko kanalean, Kafetaguneatik kanalean, eskuragai dauzkazuela. Hala ere, eskerrik asko Kafetagunea sortzen dugun lantalde guztiaren eskutik eta minutu interesgarriak pasa ditzazuela espero dut gaurko gaiarekin. Beraz, goazen aurrera. Gaurko gaia, zein da gure gaurko gaia? Zure kontaktuak beti eskura. Hau da, Google kontaktuak kudeatzeko gida eta trikimailuak. Izan ere, gogoratzen duzue mugikorrak erabiltzen hasi ginenean, ez dakit 2000 urtean edo, gogoratzen duzue, gauza da, telefonoz edo mugikorraz aldatzen genuenean, kontaktuak batetik bestera pasatzeko gorabera asko geneuzkala. Izan ere batzuetan kontaktuak mugikorrean izaten genituen, beste batzuetan sin txartelan, zenbat gorabera, oraindik gogoratzen dut. Gauza da, gaur egun guzti hori bukatu egin dela. Izan ere kontaktuan non gordeta ditugu lainoan, adibidez, gaur kudeatuko dugun Google kontaktozen barruan. Beraz, hurrengo solasaldia interesgarria izango zaizue. Izan ere askotan kontaktuak gordeta izan behar baititugu. Izan ere gaur egun askotan telefonoz aldatzen baitugu. Beraz, gurean gaur, zure kontaktuak beti eskura. Izan ere, galdera bat egin behar diozue zeuen buruari. Une honetan, non dauzkazue zeuen kontaktuak gordeta? Mugikorrean, sin txartelan, kontaktozen, non dekozuez gordeta? Azken finean, kontaktuak leku askotan gordeta egon daitezkelako. Beraz, hitzaldia bukatuta gero begiratuea zeuen kontaktuan non dauzkazue gordeta. Izan ere askotan lainoan sartu behar baitituzue. Beraz, gauza da Google kontaktos dalakoa. Hau da, abantaiak, hau da, sarbidea edozein gaiutik. Gogoratu, Google kontaktosen atzean beti ere geure Gmail posta elektronikoa dagoela. Beraz bai, ordenagailuan, mugikorrean, tabletan, zein smartphonean ikuskatu, kontaktuak hor egongo dira. Izan ere, Googleekin sinkronizatuta baitaude. Beraz, hauzala ere geroago begiratuko dugu, hau da, sinkronizazioaren zerak. Beraz, zein da honen abantaila? Lainoan badauzkazue Google kontaktozen barruan edozein gailutan eskuragai izango dituzuela. Eta bihar, telefono berria erosten baduzue eta telefono berri horretan zeuen korreo elektronikoa sartzen baduzua bebai, hau da, Googleen posta elektronikoa bebai, telefono berrian zeuren kontaktuak agertuko dira zuzenean. Inongo aldaketa eta burua usterik gabe. Horrez gain, nola sartu? Imaginatu ordenagailua erabiltzen duzuela, zuzenean sartu zaitezte zeuen posta elektronikoan eta Google kontaktos bilatu. Eta zeuen gailuan ere ikuskatzen baduzu, hau da, mugikorran ere bilatu kontaktos aplikazioa eta bertan izango dituzue. Hau da, hobeto uler dezazuen. Ordenagailua erabiltzen baduzue, sartu Googleen eta goiko partean, hor eskumaldean olako dadoa edo laukitxoak ikusiko dituzue. Hor,
kontaktos sakatu eta bertan zeuen Googleen identitatea sartu. Hau da, zeuen korreo elektronikoa eta zuzenean zeuen kontaktuak ikusiko dituzue zeuen ordenagailuetan. Bestetik, mugikorra erabiltzen baduzue, bilatu kontaktuzen aplikazioa, sakatu eta bertan izango dituzue. Tableta erabiltzen baduzue, berdin, beraz, ordenagailu 6 edozein gailutan eskuragai izango dituzue. Lainoan dauzkazuelako. Tasteko ja mamian sartzeko hasieratik ekingo diogu hau da. Errezenetik hau da. Kontaktua nola sartu, mugikorra hartu ezazue, kontaktozen aplikazioa zabaldu zuzenean eta olako plus, gehi, simboloa ikusiko duzue. Berau sakatu eta bertan krear topatuko duzue edo sortu, hau da. Euskeraz, alarderaz baldin baduzue, bertan onena, basikoena, orokorrena sartu ezazue pertsonaren izena, telefono zenbakia eta gorde, eta horrekin nahiko. Datu gehiago sar daitezke, baina normalean. Izen, abizen, telefono zenbakia eta guardar, gorde, eta horrekin nahiko, aurrera. Eta zuzenean, zeuen Google kontaktozen barruan geldituko da kontaktua gordeta. Besterik ez duzue egin behar. Horrez gain, editar, zer deritxo editar? Editar hitza ikusten baduzue, editar hitza normalean beti, editar hitzaren atzean arkatz bat topatuko duzue. Hau da, pantailan jarri dizuedan arkatz modukoa. Azken finean editar, aldatu, aldaketa, hau da, imaginatu, izena aldatu, telefonoa aldatu, abizena jarri, urtebetetxea jarri, hau da, editar izena ikusten duzuenean, beti ere aldaketak egiteko izango da. Hori besterik ez, hau da, dagoeneko sortu duzuen kontaktu baten sartu eta berau modifikatu edo aldatu. Hori besterik ez. Beraz, gogoratu editar edo arkatza. Pantailan jarri dizuedan arkatza. Horrekin nahiko. Gauza gehiago. Gogoratu normalean kontaktua gordetzen duzuenean izena eta abizena eta telefono zenbakia. Horrekin nahiko, baina informazio gehiago sartu nahi baduzue, aurrera. Hau da, posta elektronikoa, web orrialde badauka URL-a edo linka, lantokia, osea, gauza gehiago sartzeko aukera dauzkazue. Imaginatu laguna dala, edo ama edo aita dala, ba izena eta telefona horrekin nahiko, baina imaginatu enpresa telefonoa dala. Bakaso eta baliteke datu gehiagi sartzea, hau da, informazio zehatza. Azken finean, agenda moduko bat sortuko duzue. Kontaktua ezabatu. Askotan ere, garbiketa egiten dugu eta kontaktu batzuk ezabatu egiten ditugu. Horretarako, kontaktos aplikazioa zabaldu, bertan kontaktua hautatu, imaginatu, Andoni, eta bertan goiko partean normalean, eskumaldean goian, hor pantailan ikusten dituzuen olako 3 puntutxoak ikusiko dituzue. 3 puntutxo horietan sakatuta gero, aukera asko ikusiko dituzue, eta horren artean eliminar edo ezabatu dalakoa. Zuzenean kontaktua ezabatu eta zaborrontxira joango da zuzenean eta agendatik alde egingo du. Beraz gogoratu kontaktua hautatu behar duzuela eta horren barnean 3 puntutxoak bilatu, hau da aukerak, eta aukerak sakatuta eliminar dalakoa. Dena den honena saiatu tasteatu eta ikuskatu edo bestela gogoratu. Kazetagunean hitzordua eskatu ezazue eta lagundu egingo zaituztegu. Baina horrez gain,
3 puntutxo horien gainean sakatuta gero eliminar bai, baina aukera gehiago dauzkazue. Hau da, kontaktu hori partekatu edo konpartir dalakoa, tonu edo abesti bat zehaztu, hau da, imaginatu amak deitzen nauenean, musika hau edo bestea nahi dut, kontaktua hasierako pantailan jarri, zuzenean topatua izateko, ala ere auger ikusiko dugu, kontu batetik bestera mugitzeko aukera, eta hor pantailan ikusten duzuen moduan, aukera nitz dauzkazue, eliminar aukera baino gehiago. Taldeak. Kontaktuen barnean taldeak ere sortu ditzakezue. Izan ere, burura etorriko zaizkizue WhatsAppean barruan dauzkazuen talde asko, ezta? Holako antzeko zeo zer, zeuen kontaktuekaz taldeak egiteko aukera izango duzue. Erraz, gauza da, imaginatu, lagun taldea, famili taldea, lantokiko jendea, eta horren barruan, 1, 4 edo 15 kontaktu sartu, horretarako onena sartu egin zaitezte kontaktu zen aplikazioa. Berau zabaldu, eta aukeren barruan, hau da, hor aukeren barruan, krear grupo topatuko duzue. Hor, azken finean, imaginatu, argazki album bat egin duzuenean, argazkiak hartuko dituzue. Lagun talde bat sortzen duzuenean, zeuen kontaktuetatik, zeuek nahi dituzuen kontaktuak hautatu, eta talde bat sortzeko aukera izango duzue. Igual normalean, lan egiteko taldea, lan egiteko mugikorra bada, bai, taldeak sortuko dituzue. Baina beste normal igual, talde askorik ez dituzue sortuko. Izan ere, horretarako badauzkogu WhatsAppeko taldeak. Hala ere, holako zeo zer behar baduzue, aukera baduzue. Aukera gehiago. Kontaktuak etiketatu. Kontaktuak etiketatzeko aukera ere izango duzue. Eta horretarako bebai, aukeretan sartu zaitezte eta bertan nueva etiketa dalakoa topatuko duzue. Azken finean, sare sozialetan jendea etiketatu egiten da, Instagraman edo dana dalakoetan. Sare sozialez gain, kontaktuen barruan etiketa aukera ere baduzue. Horretarako kontaktuen atalen barruan holako pantailan jarri duzuean ikonoa etiketa topatuko duzue. Eta azkenean etiketak bezeroak, klientes, lagunak, familikideak, azken finean zuen kontaktuak etiketatzea. Sare sozialetan egiten duzuen bide berbera jarraituz. Beraz, gogoratu, kontaktuak etiketatzeko aukera ere duzuela. Kontaktuak bilatu, imaginatu, lanean erabiltzen duzuen mobila dela, eta badeuzkazuela 850 kontaktu, eta baten bat ez dozuela topatzen. Gogoratu, goiko partean jarri ezazue pertsonaren izena bizena edo dana delakoa, eta kontaktua bilatzen. Azken finean honek ere laguntza emango dizue. Izan ere agenda batzuetan kontaktu asko eta asko biltzen bai dira. Beraz, kontaktuak bilatzeko aukera ere izango duzue Google Kontaktos dalako honetan. Kontaktuak importatu eta exportatu. Zeri deritzo importatu, exportatu, bauntxe bertan azalduko dizuet. Azken finean, kontaktuak importatzeko eta exportatzeko aukera izango dizuet. Nik hau egiten baduzue, adibide batzuk jarriko dizkizuet, argi izan dezazuen. Azteko, exportar kontaktos dalakoa. Hau da azken finean, noiz exportatuko dituzue kontaktuak, imaginatu, aplikazioa zabaltzen duzuela. Hau da,
kontaktos aplikazioa. Azken finean, aukera zein izango da exportar kontaktos. Nola, normalean, zer irakurriko dizue zeuen pantailetan? Exportar a archivo. Eta bapatean niozu archivo, baina neko zer ide ditxo archivo, edo normalean, aukera hori sakatu, hau da, exportar archivos. Eta normalean, ointza adibidea jarriko dizuet. Artxibo bat, hau da, artxibo VCF bat, esportatuko duzue. Eta normalean, non gordeko dau? Lainoan. Google Drive-en gordeko dau zeuen kontaktuen artxibo dalako hau. Beraz gogoratu, exportar ikusten baduzue, normalean, exportar a artxibo. Baina, zein motatako artxiboa? Normalean, CSV fitxategi, hau da. Hor pantailan jarri dizuet eredu edo olako adibide bat. Normalean, testu fitxategi bat izaten da. Datu taula bat, pantailan ikusten duzuen formatuan, normalean Excel formatu edo Calc formatuan. Eta gauza da, formatu zehatz horretan, zeuen datuak gordeko dituela. Zein datu? Zeuen kontaktuen datuak, izen abizen eta telefonak. Beraz, normalean, exportar artxibo olako artxibo bat izaten da. Eta normalean, non gordeko dau? Edo lainoan eta zeuen ordenagailuetan, basaute zeuen ordenagailuen memorian edo mis dokumentosen barruan. Beraz, gogoratu, exportara artxibo. Hori alde batetik, baina importar. Zer ditxo importar? Imaginatu zeuen kontaktuak, zeuen telefonoen zin txartelan dauzkazuela. Imaginatu zeuek kontaktu hauek zeuen zin txarteletik lainora importatuko dituzuela, edo da imaginatu kontaktuak zeuen mugikorren memorian dauzkazuela. Imaginatu kontaktu horiek zeuen mugikorretatik nora? Zeuen Google lainora edo Google kontaktuzera importa ditzakezuela. Gauza da exportar artxibo, importar leku batetik bestera, zin txarteletik telefonora, telefonotik lainora, aukera asko izango dituzue. Beraz, hori onena begiratu itzaldia eta gero zeue kontaktuak non dauzkazuen. Eta zalantzaren bat badeko zue, eto zeitezte zeuen kazetagune hurbilenera. Aukera gehiago, sinkronizazioa gogoratu, sartu zeitezte zeuen kontaktuetan, eta ikuskatu kontaktozen hau da, sinkronizazioa piztuta daukazuen ala ez, izan ere onena zeuen kontaktuak mugikor eta tablet eta ordenagailuetan ikuskatu nahi badituzue, sinkronizazioa aktibatuta izatea. Beraz, sartu zaitezte Google kontaktozen eta ajustes eta ezarpenetan begiratu sinkronizazio aktibatuta duzuen ala ez. Kontaktu bikoizteak fusionatzea, hau da, kombinar y corregir. Imaginatu eneko hirukoiztuta daukazuela, hau da, eneko eta eneko. Normalean, honek zer egingo dau, hiru kontaktu horiek baten bilakatu. Gauza da askotan, aukera hau hartzen baduzue, bikoiztuta edota hirukoiztuta dauzkazuen kontaktu horiek baten bilakatu dituela. Azken finean, kontaktu batekin nahiko da. Zertarako nahi dut nik eneko hirutan izan. Batetin nahiko bada. Normalean aukera horretarako erabiliko dituzue. Hau da, hirukoiztuta, bikoiztuta dituzuen kontaktu horiek fusionatu egingo ditu, baten bilakatu, nahasketarik ez izateko. Beraz,
fusionatu edo erderaz topatu baldin baduzue, combinar y corregir. Kontakturik gogokoenak, favoritos dalakoa, izartxua, kontaktua bilatu, sakatu, eta goian normalean eskumaldean izar bat topatuko duzue. Berau sakatu eta zuzenean kontaktu hori favorito edo gogokoenen artean sartuko da. Hori besterik ez. Kontaktuak hasierako pantailan jarri. Hau da, mobilaren, imaginatu, WhatsApp, posta elektronikoa eta ondoan ama, aita edo dana dalakoa. Egunero deitzen diozuelako, zeuen kontakturik erabilienak. Pantailan, hasierako pantailan jarri nahi badituzue, azken finean bilatu kontaktua. Kontaktuaren barruan, normalean goiko partean 3 puntutxoak topatuko dituzue, ezarpenak. Berau sakatu eta normalean hasierako pantailan jarri, añadir a pantalla de inicio. Eta momentuan bertan, ama, aita, Lorena, Eneko, Antonio hor, zeuen mugikorren hasierako pantailan izango duzue. Zuzenean, sakatu eta deitzeko. Zeuen kontaktuetara joan gabe. Olako akzeso direkto zuzeneko sarbide moduan hain zuzen ere. Lehen aipatu dizuedan sinkronizazioa aktibatuta izan behar duzue beti ere. Beraz, hori gaur bertan ikuskatu ezazue. Ajustesen barruan, ezarpenak, sincronización activada. Ezabatutako kontaktuak. Gogoratu bebai, kontaktozen aplikazioen barruan lehen kontaktuak nola borratu, nola kendu edo ezabatu aipatu dizuedala. Gogoratu, bertan ere zeuen posta elektronikoan duzuen moduan papelontxia daukazuela, papelera dalakoa. Bertan ezabatutako kontaktuak topatuko duzue. Egunen bat berreskuratu nahi baduzue beti ere. Beraz gogoratu ere, papelontxia daukazuela ezabatutako kontaktuak bertan ikusi ahal izateko. Beti ere usteko edota berreskuratzeko, hori baino ez. Eta bizkanaka bukatzen joateko gogoratu zeuen kontaktuetan izena, telefonoa, web orrialdea eta horrez gain Google Mapsekin sinkronizatzen dan, imaginatu, etxebizitza enpresaren helbidea jarri ahal duzuela, pertsona horregaz, Google Drive dala medio, dokumentu eta fitxategiak partekatzen badituzue berai ikusteko aukera izango duzuela, oharrak sartu eta baita ere ospakizun, urte urren, urte betetze edo dana dalakoa. Izan ere gogoratu, datu asko sartu daitezkela. Izena eta telefono zenbakia ez ezik. Pizkanaka, gaurko hitzaldiaz, bukatzeko gogoratu Google Kontaktos dalako aplikazioak, kontaktuak sartzeaz gain, aukera gehiago dauzkala. Kontaktuak bilatu, kontaktuak zuzendu, pertsonalizatu, soinua ipini, tonua ipini, hau da, beste gailu batzuekin sinkronizatu, zeuen kontaktuak bai ordenagailuan, bai mugikorrean, bai tabletean izateko, bai hemen, zein Gasteizen, zein Bilbon, zein edozein tokitan eskura izateko. Azken finean, gogoratu bebai, zeuen kontaktuak deskarga ditzakezuela. Hau da, lehen aipatu dugun esportar dalako aukera dela medio. Zeuek kontaktuak lagunekaz partekatu ditzakezuela. Baita ere taldeak egin, WhatsAppean egiten duzuen moduan. Aukera asko dauzka. Azken finean aplikaziora sartzea da eta holako esperimentu saiakera egitea. Hori baino ez da.
Eta azken finean, kontuan hartu beharreko gauza, zeuen kontaktuen atzean, zeuen kontaktuen sinkronizazioen atzean, beti ere Googleen posta elektronikoa dagoela. Izan ere horri esker sinkronizazioa eta kopia sortzen bai digu. Eta gogoratu, gaur bertan ikuskatu ezazue zeuen kontaktuak non dauzkazue. Mugikorrean, mugikorraren memorian, zintxartelan, lainoan edo non dauzkazue. Izan ere gogoratu, imaginatu gaur edo bihar mobila apurtu edo galtzen duzuela sinkronizazio hori. Honi esker, mugikor berria erosi, zeuen posta elektronikoa jarri eta zuzenean zeuen kontaktuak eskuratuko baitituzue. Mila esker gaur gurekin egotagatik, Kaze eta Guneko kanalean gugaz zuzenean egoteagatik. Gogoratu Kaze eta Guneak hilabeteak igaro ahala, erronka berriekin datorrela eta sare sozialak erabiltzen baitituzue, bai Facebooken, Instagramen, WordPressen, Xen eta YouTubeen eskuragai gaituzuela. Web orrialdea kazetagunea.eus eta baita ere bloga. Eta zeuen herrietan eta hirietan ere egun ona izan dezazuela eta adi egon zaitezte izan ere hitzaldi berriekin bai gatoz. Laster arte, aio!